ostiral bat eta beste atal bat. Nora, zer moduz? Oso ondo, zer moduzu? Ondo, hemen. Nahiko gogotxu egia esan, gaurko gonbidatuen gatik. Uste badiazunik aurkeztuko ditut. Aurkeztu. Bueno, gaurkoan gure podcastera etorri dira Ángela López eta Unai Arana, ongi etorri! Kaixo. Zer moduz zaudete? Oso ondo. Ondo? Bai, gogotxu pizkatxo bat hitz egiteko eta... Bueno, lehenengo galdera bat daukat prestatuta, irabazi arteren inguruan. A ber. Zer moduz harrera? 5.0ko harrera? Jo, oso ongi, no? Bai, primerakoa. Bueno, beti bezala. Azkenean beti izaten da harrera super polita eta goxoa, eta urten berdin, oso ondo. Usted bastante harrera ona izan dela. Bueno, beti bezala. Bueno, beti bezala, nekin. Bai. Esan duzu nahi zuk ezakizula zure lehenengo urtea delako? Zer moduz lankideekin lan egitea? Jo, oso ongi. Benetan oso ongi. Behiratu ez zolan. Ez, baitare, sortea izan nun, ezagutzen nun ekiporen parte bat, baitare beste aktore batzuk, orduan sartzea toki batean, non ezagutzen zu jende asko, bueno, erosoago da lan egitea. Gaina Angelarekin lan egitea, plazerra hutsa da. Bueno, Angela, zurekin noa, zuk aurre hezkuntza ikasi zenuen, gaur egun irakaslea zara. Bai. Eta uztartzen duzu interpretazioa eta irakasle izatea. Bai, justo lehen, galdetu zuenean zer moduz harrera, hori aipatu behar nuen. Nik aurrezkuntza ikasi nuen, eta orain justo lanean ari naiz kurtsoan zehar irakasle bezala. Eta karo, eskola batean nago, aur gehienek ikuste dute irabazi arte, eta pasada bat da. Lehenengo egunean pixkat arraroa, zaiek ikuste dute alaitz haien eskolan sartzen batean, eta gero, pasada bat ze. Azkenean, ez dakit ezagutzen dituzu ikusten zaituzten aurroiek, eta ez dakit polita da, berezia. Bai noiz bait esan die dela, gaizki portatzen badira, agian alaitz moduan jarriko naiz. Eta, baina, ondo. Ikasketa horrek badituzu, baina interpretazio munduan nola sartu zinen? Neukan lagun bat klasean, Mikele izena zuena, eta... Mikele? Nik ere ezagutzen dut bat. Zaikoa da, hola, jarraitu. Eta berari zuzentzea gustatzen zitzaion, orduan berarekin laburmetrai batzuk egin dituen, baina imaginatu show bat ziren, azkenean txikia ginen, aurrak ginen. Baina, horretan sartu nintzen, gustatu zitzaidan, ongi pasatzen nuen, antzerkian sartu nintzen geroago, eta hortik, casting bat egin nuen, beste bat, ikusi nuen, batean hor, zinemara pasa nintzen pixka bat, baina gutxi gora bera horrela sartu nintzen interpretazioan edo horrela, txikitatik. Eta aurre hezkuntza aipatu dugu, baina, Jaranak ere magisteriza ikasi du, beste irakasle bat daukagu hemen, irakasle pila bat. Zure nola izan zen pausua interpretaziora joateko? Jo, bani justo, lehen hezkuntza ikasi nuen Gasteizen. Urduan, nahi nun nolabait antzerkia sartu klasean eta umeekin antzerkia egin, orduan hasi nintzen antzerkian Gasteizen bertan ikasten, eta asko gustatu zitzaidan antzerki egiten, orduan gero jarraitu nuen antzerki kontuekin, gero sortez casting batean hartu ninduten, eta orduan aukeratu bat izan nuen edo irakasle izan edo aktore, eta orduan, orain aktore izaten aukeratu dut. Unai castinga aipatu duzu, eta gure galdera bada, ea gogoratzen duzuen zuen lehenengo castinga. Casting olako, ofizial edo casting handi bat izan zen, Nafarroan egin un serie bat, Tunor espezial, eta gogoratzen naiz, esartu ginela o apuntatu ginen lagun pila bat egiteko casting hori. Eta gogoratzen naiz izan zela olako kale batean, galdetzen, bideo batekin, galdetzen zeintzuk ziren gure beldur handienak. Oze animali identifikatzen ginen. Hori kontatzen eta gero etorri zen. Ja, ze casting arraroa. Ze guai. Eta gero guazenena, abestuta dantzatzearena hori izan zen beste casting mota bat. Pero, onak, castingak. Ibilbidea daukazue eta nola bizitzen duzuek gaur egun presio hori adibidez castinga egiteko momentua? Niri egia esan gehiago gustatzen zaizkidala casting presentzialak. Badago presio puntu bat zuzenean delako, eta ez daukazulako hainbesteko kontrolik, ez? Azkenan zu grabatzen baduzu zure burua etxean, errepikatu dezakezu, ezakizer. Orduan badago presio puntu hori, baina nik nahiago dut feedback hori ezakit. Eta etxetik grabatzen baduzu, ez daukazu presio hori, baina zuk gestionatu behar duzu guztia. Zu grabatu behar zara, ez dakizu nolakoa den proiektuaren tonua, nondik eraman,
batzuetan ez daukazu aktorerik zuri replika emateko, eta orduan igual zure aitak eman behar dizu replika. Edo amak eta hola, eta kaixo zer moduz eta zu, ongi, saiatzen salbatzen. Baina, bueno, ez dakit nik hor presio gutxiago ikusten dut. Baina, ala ere azkenean, casting batek presioa, ez? Eragiten dizu bai ala bai. Bai. Eta nabaritu dituzue aldaketak proiektu batetik bestera? Ze ja hainbat proiektu egin dituzue? Adibidez, irabazi artearekin konparatuta, 5 urte dara mazkizuela zure kasuan bat, baino guazeneko ibilbidea ere daukazu. Ze ezberdintasun ikusten dituzue? Irabazi arte eta guazen ikusten bastante atzekoak direla grabatzeko moduan. Direla igual 3 lokalizazio, 4 lokalizazio eta lokalizazio horietan segitzen da grabatzen dena. Eta igual beste proiektu batzuetan, igual lasaiagoa dena joaten dena, igual dira lokalizazio gehiago, lokalizazio horietan igual ez duzu hainbeste grabatzen. Urduan, nik uste nabaritzen dela asko ritmoa, grabaketaren ritmoa, eta baita ere ze toki desberdinetan grabatzen dena. Hor nire gutxienez nire percepzioa. Gero baita ere badago gauza berezi bat, eta da, irabazi arten ekipo artistiko gehiena gaztea gara. Eta hor nik ikusten dut gutxienez pertsonalki alde handia. Irabazi arte eta beste proiektu batzuen artean. Baina baita ere, zuk esan duzuna, bai, berdin. Eta orain pixka bat bustiko zarete, zein da gehien gustatu zaizuen edo gehien disfrutatu duzuen proiektua? Ostras, ze galdera! Jolastera etorri gara, Angela. Niretzat irabazi arte eta desagertuta. Eta zuk badakizu, Angela, zein aukeratuko zenuken? Ni aukeratzeko oso txarra naiz, orduan ezin dira zuen aukeratzeko. Baina, segun, adibidez, irabazi arte pertsonaiari dagokionez, nik inoiz ez dut egin hain luzea den pertsonaia bat. Orduan, pertsonaiarekin asko konektatu dut, naiz eta alaitz bakizuen olakoa den, eta bez bakarrik konektatu aizik, eta aktore bezala asko ikasi dut proiektuan bertan, pertsonaiarekin batera eta proiektuarekin batera. Orduan, alde hortatik, irabazi arte oso proiektu berezia izan da niretzako. Eta, gero, badaude beste proiektuak, adibidez, behin egin nuen bideoklip bat lagunekin, eta proiektuak ilusio handia egiten zidan, ez bakarrik aktore bezala, baizik eta sorpen artistiko bezala. Orduan, asko konektatzen bazaitu horrek, eta gainera lagunekin, ekipo guztia lagunak badira, baita ere, mimo handiz oroitzen dut proiektu hori, baina ez dakit. Eta zein da? Mistiko deitzen da bideoklipa. Edo gero adibidez, orain sartu naiz audiofikzioen munduan, eta Ulu Mediarekin lanean nabil nahikotxo, eta adibidez, baita ere asko gustatzen ari zait. Ez dakit baino, bueno. Aukeratu bat. Eta zuk ez, ez. Beraz, Angela eta Unai gustatzen baldin bazaizkie, badituzte proiektu nahikotxo, ez? Zuek, lanean ikusteko. Eta orain joko dugu, igual etxean jendeak ikusten donako kamera aurrean dagoena, eta zer da jendeak ez duena ikusten, eta esango zenukena, ez duzu esperoko hau gertatzen denik, edo ez dakizuen nola doan, edo... Ai, ze galdera ona, ze pila bat. Batzuetan proiektu berean, jendeak igual kanpotik uste dugu garela superlagunak eta superezagunak eta zakitzer, baina igual ez badugu kointziditu grabatzen, igual ez dugu hainbesteko erlaziorik. Eta uste dute, garela denak, zakitze igual hori. Egia da zuen kasuan, elkarrekin grabatu zuera nahikotxe irabazi arten, baina hori gertatu daiteke beste pertsonaia batzuekin. Bai, hori da. Lili eta Malenekin guk ez dugu hainbeste grabatzen. Bai kontziditzen dugula, baina batzuetan nik ikuste dut irabazi arten Lili eta Malenen zatiat, eta ai, zi fuertea! Ez daiten doroitzen edo, ez nahi. Eta esan duzu, grabatzen ez zaudetenean, adibidez, suposatzen duzuk ikasten duzula, zu lanean, hortaz aparte, zer egiten duzue, grabatzen ez zaudetenean edo lanean ez zaudetenean deskonektatzeko. Esken baita ere nabaiz batzutan obsesiboa buruarekin, orduan, zaila egiten zait deskonektatzea mundu hontaz. Ez dakit nola kudeatzen duen bakoitzen, niretzat da zaila, zera nire bizitzaren parte handi bat dagonekin erlazionatuta, orduan zaila egiten zait hortaz deskonektatzea, baina segurazki udan zehar, edo ni Iruñera bueltatzen naizenean, edo kuadrekin nagonean, familiarekin, bada goza bat ez duzuna pentsatzen hontaz, eta horren deskonektatzeko, bikotarrekin deskonektatzeko laguntzen dizuna. Eta zuk, Angela, zer egiten duzu deskonektatzeko? Lagunekin egon, ez, denok bezala. Baita ere eskalatzea ere gustatzen zait. Eskalatzea? Bai. Zuko guztia dateke? Ni eskalatzea? Badakizu kirol hauek ez zaizkidala asko gustatzen. Niri gutxiago. Galdera bat daukat irabazi arteren inguruan. Zein da zuen pertsonaia gogokoena? Malen? Asko gustatzen zait, Malen? Eta gero ere asko gustatzen zait... Ez dakit Malen esango nuke, igual. Eta Unai zure?
Aimarrez. Vale. Bueno, eta Alaitz. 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 Noski. Jo, grazia asko ematen di, oza, egiten dit Alaitzek. Benetan. Eta, eta Aimar baita ere, gurean zait asko. Urrengo galdera da zuen pertsonaiekin ja. Ea zuek, hau da, Angelak eta Unaiek, antzekotasunik daukazuen zuen pertsonaiekin. Bueno. Bai. Nola Bai. Ez. Osa, nik uste bakoitza ditugula antzekotasunak personaje berekin. Osa, oso zaila da egitea zerbait ez daukazuna modu batean antzekotasun puntu bat. Ni Aimarrekin, ez dakit, osa, nik uste Aimarrek bi parte ditula, baina parte como potxolo hortan nik uste alduela izan. Pentsatu nahi dut antzekotasunak dituela parte hortan, baina bai. Nik, topatu dizkiot, bai, osea, batzuk bai. Baina baita ere asko ikasi dut, nik uste Alaitz maltzurra izan dela, edo dela, edo, bueno, ez dakit, bueno, maltzurra. Baina badauka bere karakterea, eta niri askotan falta zait. Orduan, ikasi dut hori, eta orain antzekoagoa naiz. Imaginatu momentu honetan, atetik Alaitz eta Aimar agertzen direla, ze gomendio emango zeniekete beraiei? Nik esango nioke berarengan pentsatzeko eta usteko Jonengan pentsatzeko. Gehiago? Berarengan pentsatzeko gehiago? Jonengan ez pentsatzeko. Eta baita ere agian empatia gehiago izateko eta... Eskerrik asko. Adibidez itxasorekiko gehien bat bere laguna delako. Osea, ez dakit, itxaso uste dut nahiko ongi portatu dela Alaitzekin eta Alaitzek... Ez dakit, hori esango nioke. Nik uste Aimarri, uste Aimarri dokalako pentsamendu bat munduaren kontra dijoala, orduan esango nioke ez dela holan, eta segitzeko barkatzen jendea. Holako zerbait, esango nioke. Eta zuek pertsonaiaren egoera berdinean egongo bazinate, berdin jokatuko zenukete? Argi dago ez, ni ez. Ni holakoa ez naizelako. Ni gutxienez. Ez dakit, ez dakigu zer pasa zaion Alaitzi bere bizitzan zehar, baina nire esperientzietatik nik ez nuke horrela jokatuko. Jo, eski nire gora oso ekstremoa da, orduan ez dakit, nik uste baietz parte batean, ze, klaro, anei heltzen zaizu, guran saituko zara como hori konpontzen edo jakiten zekartatuen, baina egora estremo hortan ez dakit nola jokatuko nuke. Guazen urrengo zatiarekin, ez da? Bai. Bihurtu da nire ataleko momenturik gogokoena. Neri ere, egia esan. Ai, badakitzein den. Aurkeztu egingo dugu gure sekzio berria. Bai. Lehen ukituan. Galdera batzuk botako dizkizuegu, baloiarekin. Orduan, galdera eta baloia elkarrekin. Eta erantzuteko, baloia bueltatu behar diozue olatzi. Beraz, Unaiekin hasiko gara, eta gero Angelarekin goaz. Bakoitzarentzat galdera bat. Pumpa, Pipa, azkar. Unaiekin hasiko gara. Bat, bi eta hiru. Kirola edo ikasketak? Ikasketak. Denboraldi hau deskribatzen duen hitz bat? Misterioa. Asteko egun bat? Astelena? Aimar edo Jon? Aimar. Arene edo Alaitz? Arene. Ura edo sua? Sua. Negua ala uda? Negua. Hilabete bat? Urtarria. Telesail gustokoena? Desagertuta. Kirol gustokoena? Eskalada. Ole! Listo! Bueno, esan behar dut, demoraldi guztiko lehen ukitu azkarrena izan dela, Esan nuke baiet. Bai. Kirolariak. Klasiko bihurtu den urrengo atalarekin pasatuko gara. Bai. Azken galdera dagoaz, badakizu zein den? Bai. Zein da, azken galdera? Esan zuzen. Venga, lehen esan duzula. Venga, ba. Bueno, 5 urte dara mazkigu podcasta egiten, eta esan behar dugu bi pertsona hauek, ez dakitela zein den gure azkeneko galdera. Argi daukagu etxean galdetuko bagenu zuek jakingo zenuketela, oso fidelak izan zaretelako, beraz, eskerrik asko. Eta orain bai, goazen azkeneko galderarekin, bota olatz. Ze aholku emango zeniokeen 15 urteko Unai eta Angelari. Hau da galdera. Handik zen. Gertu zendeten. Bai. Ez da balearekin, ez? Ez, ja, goazen ba, Unai. Ez pentsatzeko beste iritziaz. Baizik eta egiteko eta egiteko lotxaz, baina egiteko eta ez pentsatzeko, ze pentsatuko duten. Ez, keba. Hori zengo nioke. Ados. Nik antzeko, egia esan, berarengan sinesteko, bere intuizioan sinesteko, eta... Bai, berari gustatzen zaion guztia probatzeko, gauza ezberdinak probatzeko, eta besteen iritziengan
ez pentsatzeko, berdin. Perfecto. Aholku onak. Bai. Eske gu gara, biok iruñakoa gara, eta nik uste konexio bat. Horregatik egon da gaurko atalean sinbiosi bat. Hombre! Zerbait izango do Iruñak. Zerbait dauka bai. Zerbait ona. Oso ona. Bueno, podcasta amaitzar gaude, beraz, ja, Iruñara egin dezakezue bidea, bikote. Eskerrik asko gaurkoan gurekin hemen egoteagatik, plazer bat izan da. Eta bueno, gu datorren astean itzuliko gara, beti bezala, ez da? Hori da, bai, eta badakizuen non gauden, ez da? Hori da, primeran eta Wow plataforman. Eta Instagramen eta TikToken. Hori da, TikToken ere, bai, mundu guztian gaude. Orduan ezin duzu galdu, Datorren astera arte. Agur! Aio! Aio! Irabazi arte